Martin Garitano aldun nagusiak Gipuzkoako Foru Aldundiaren konpromiso azaldu du Fagorren konfort ataleko Bergara eta Basauriko lantegien bideragarritasun plana aurrera atera dadin. Garitano jakinarazi duenez, bilera batera deituko ditu inplikatuta dauden instituzio guztiak, beharrezkoak izango diren dirulaguntzak elkarren artean nola gauzatu aztertzeko. Gipuzkoako Foru Aldundia prest azaldu da laguntza eman eta egitasmoan dagokion zatia abalatzeko. Fagor etxeko tresnen krisia hasi zenetik, Gipuzkoako Foru Aldundia kontaktuan egon da beste erakundeekin, kutxabankekin, langileekin, eta abenduaren hasieran langileek aurkeztu ziguten zirriborro bat, bideragarritasun plan baten zirriborroa, eta aste honetan ja plan osoa aurkeztu digute, administradore konkursalek bik bintzat ontzat eman dute, eta momenturetan plan hori zai dago MCC eta beste erakundeen arteko adostasuna lortzeko. Gu horren aztertu egin dugu, horren aldekoa gara eta prest gaude gure abalak eta laguntza jartzeko, behar den eta eskatzen diguten laguntza jartzeko. Eta gaur bertan dituko ditugu beste erakundeak, bai Jaurlaritza, bai Bizkaiko Diputazioa eta bai Kutxabank eta MCC bera, langileek osatu duten plan hau aztertzeko guztien artean eta dinamizatzeko.